Ze pozik nagoen, ale, sardui, batera egongo gara lakorrengo minutuetan, ze moduz, ale? Ondo, martxan, Disko barri aurkeztu barri gaur, Bilbon goizien, iraneko zarete. Eta, bueno, badaukazue mezu argi bat, ezta? Musikak salbatuko gaitu. Hori da, ze hori uste dugu dala pasetan dauena eta paseko gana, ezta? Danari afektu esku honek, baina konturutu gara musikiek gaitasune degola gu salbetako eta jente asko salbetako, ez? Alez, denatarik egonda, apurtxu bete gogoeta egin dugu, eta zema gogoeta egiten dugun, eta sortze lanetan eta kultur eragileen artean, azkanien zuen lanabe. Asko daukaz edikusia pentsamentuekin, egoteko moduarekin eta bar. Momentu egiteko zerikusi asko, ez? Momentuko geusek idaztezuz eta jotezuz, orduen momentu hau da, eta hor momentuen egin zabestizek, beraz, euko dugu beren puntutxue, momentu honetakoa ez da. 2020 urteko disko bat izango da hau, eta apurtxu bete, pandemia egoerak edonek zorrarazti dizkigun zalantzak, geuzen aurrien. Bai, dudak sortu. Positibo ala ere. Bai. Venga, indartxu egin aurrera, ezta? Egurremon. Egurremon. Bai, azkenien ez dugu pentsa behar egoera opetiko izango danik. Eta betik eurra etorko dana, eta egongo dien pausuek euk emon behar dugu. Orduen, gure esku gehatzen da, eta bakit gure herrizek horik aitasune dekola, ez dut bilurtzen horrek. Hala ere, Ales, eta pentsatzen egon nahi, zuek zatoziela eta purtsu beteko gogoeta egiten, azken aldia ikusi ginenien, sekulako kontzertu erraldoi bat iragarrita zegoelako, Gatiburen 20 urteko ibilbidea musikan, bi hamarkada, zemaia erraitzailea, denantzat ospakizun bat izango da, martxoaren 28an zen, biribilean aurre ikusita, zema sarrera? 6.008, 7.000 7.000 sarrera saldute, danak bertara joateko gogoz. Astebete aurretik mundue, paratzen da, geratu egiten da. Nahi dut esan, beste batzuk baino gehiago galtzeko eta zuen kasuen, 2020a espektatiba handi duen urti esan. Berrende, 2020 urti esan, 20 urte horrena eta handik beste pausu bete moteko, aukeri motoan urtie. Bai, guretzako eta bai beste talde askontzako, bai, ez, bakotxa bere eran, disko ataten, edo zuzena preparaetan, edo adrape gaitu justo udaberriko denboradan, udaberri uda, orduene danak atzeratu imizin die, berplanti euen bakotxak beren estrategize, eta dauen leku ditu. Estrategia horretan, eta hitz egiten genuen taldekideekin, hemen egon ginenien, nazioarteko estrategia bate bai, eta Euskal Herritekako kontzertu asko emoteko aukeri eta jende askoren aurrien, eta zeuepe gogoz gainera pausu hori emoteko eta honetan buru belarri sartzeko. Hori da, aukeri egonda, geratu inda, eta suposatzen eta metik horrela, aregin juko gala barriro dinamika hori hartzen, ez? Asko oinen joten kanpoan, eta bai izen da purtsu bete frustrantie, hori subidoie, aborrete bajatzi, ez da. Eta gero egoerak eskatzen damena oso gatsa da, preparetazuz geusek, ez dakizu jenteko puruko bazu, ez dakizu baldintzako bazu, orduan zauz biher baten, ilusio gazeitzu biherra, baina hori eurrera egiteko puntue falta da, horren zai gauz, ez da. Goizeko irudiak ikusten ari gara, maskarilekin hemen pandemian gauzelako. Bai. Egurremonen, moldaketa akustiko txuedo egin duzue. 6 kanta diskuen, eta horreri buruz bezuek gogoeta egita bazarete talde bat. Talde veteranoa, bazarete, baina gaztiekin hartu emon handia daukazuena. Gaztiek erakartzen dituzue jarraitzen zuie. Gazte ginenok jarraitzen dugu, taldearen jarraitzaile izan da, eta gaztiek badatoz, horretan meritu guztiarekin, eta hartu emon horretan konturatu zarete, musika entzuteko eta konsumiteko erak aldatu diela, eta purtsu bet, diskoak kaleratzen duzuen, fiziko eukiteko, lan bat dauela argi izateko. Baina purtsu bet, disko laburre, bestelako filosofia batean. Bai, filosofia dela disko batzuk hartu gendun, bakizu krisis egon zala, dute bestie, eta arabak egin duen abestiziek egin dela gitzitxo hau, baina lan dute. Eta hor dinamikaen sartu ginen, eta funtzinu ginen esku, eta azken batien oin ikusten dauena da, salmentarek ez dauelez, eta ez dauelez aukerak dirue bat atateko sormena gaitek, beste arlo batera lan behar da, ez? Sortu gitzitxo hau, eta zuzenekora eroa gehiz hau, jentik ikusten ditzen zuzenien benetako zerdan benakantu zerdinen, ez da? Diskue, esan dugu, diskoa Katalunian grabatuta, 6 kanta,
Oso ondo dau diskue. Bai, hombre, gustura gatu gara, eta... Entzunaldi bi eman dizkiot. Bai. Aurrekue baino, ez da lasai hau edan berbie, baina musikalki... Bai. Apurtxo bet... Bai, rock gitxitxu hau deko. Rock gitxi hau, letrako ondo dauz bai. Bai. Disko politxe. Bai, gustura gatu gara, eta lanien be bai hasi ginenetik gauzek gustura egin joan gara, hori gertzen da, azkenien esatezu, bosteia beste iguz, baina, disfrutu behin daiguna bestezek grabetan, eta ikusi dizela jentiek, geupeko zeu itugule, eta guretzako nahi direla bestezek, aukeratu duguzenak, honetarako ez. Eta Tarragonan grabatu, Estatu Batuetan ez, rock estarrak izan arren, ze ondo pasatu zen duten aurreku, Estatu Batuetan eta grabatzen. Bai. Eta apurtxo bete esaten genuena, ez da, alkarregaz de horretan. Urteak aurrera doaz eta profesionek ematen dituen gauza politak bizi behar ditugu, eta besteak beste diskoa grabatu, Estatu Batuetan eta bar. Bai, ikese dituzu txarrak jaten. Ez, normaltasun baten barruen hartzen txarrak, eta gero bai gozeu ilezu gauzek ondo urte da benien eta zeu ondoa zauzenien asko disfrutetan da, ez? Zure ofizio berdine da, ondo zauzenien asko disfrutetan zu, sortu azuk. Eta gupe berdine da, ez? Nigo zauzenien asko disfrutetan zu. Egia dalako. Hala ere, Tarragonakue opari apur bat bai, ze ekoizle izan duzuen be bai. Apurtxo bezala inguratuta zauzien ales azkenaldi honetan, ez da? Bai, eske eroan egin zaitu, denporik eroan egin zaitu, ja bestizek eta guztunin, ja topetasun beste era bat, abesti horre buelta bat ematuko. Orduan, produktore egon bat beti atorre ondo. Eta hongoan Ricky Fowler ezin da, Mora hauki dugu, Jordi Mora hauki dugu tekniko moduen be bai, eta simbiosi oso ona hauki dugu gehiagarte, feedback oso ona, ez? Go musiko moduen eta horrek ekoizle moduen bloke baten jogu eta dinamika bardinen barruen dugu bihar. Horrek diskoan ikusten da zelako eragineko, ez da. Zer komentatzen da? Nahi dut esan, horren beste lan egin da, horren beste gauza lortuta, bakoitzak bere profesionuen bebai, ez da? Eta zuena aina gerikue da, geratu egin dela. Jende asko eta jende asko da oso txarto pasaten, bai, musikari buruz berrotan ari garanin aina gerikue da, hau dana? Bai, da musikoek ero beste sektore batzuko, eta hor da oskui pasak, teknikoek eta honek, gu baino txarro pasatzen duzunak. Azken batean guk egin formato bat iruko akustiko baten jo, eta zeu zerrein. Baina, bai badagoela beste jente asko sektore honetan, putera pasatzen duzela. Baina, eta musiki eta kulturi da mundu bet ez dela jausten. Eta beti kontrara guazena, ez da? Beti gauzeri arpegi ez zegune eta eurre sartzen guzena gauzek, ez da? Eta hor guztiot bardin hasiko dela, eta ilusioa bardin mantenituko da, eta esperantzia kontzertu egingo dela, ez da? Eta kasu honetan, sortze lana egin duzu, zuen kasuan gainera, kanpuen egon behar, errepidin egon behar, Auskalo herrialdetan egon behar eta zeuen etxien geratu zarete, danur moduen, eta hor sortze lan egin eta sortu egin dituzue kantuak. Hori aurrera joan aldalako eta grabatu duzu eta bar. Karo, zuzenekuekin ze gertatzen da, zuelako talde bat, egunekoen zuzeneko talde bat etanien. Bai. Hoxe da, diskoa egin baztuzu dependiute niona. Zeuk gilezu eta zeuk eragitzezu noz da zenbat, eta noz. Eta, karo, jotiego ja beste asuntoa da, ja kopuru da kopuru ez dugu jartzen guk. Orduen, horra aldo arte, konfiantzi dugu, apurke, geuzeke astiro jongo deizelez, dinamika hona gazartzen geuzek, kulture orokorren inot barruen. Batasun baten barruen urtetan badugu, apurke danak batera, uste dute onera jongo gara eta baldintzak lortuko dira, urterako. Bideoklip berezia ikusten ari gara, eskerrak emoteko apurtxuet sortutako, 6 kanta barri esan dugulako, 5 kanta izango dira, eta hau, bilotzetik egindako, hau apurtxuet eskerrak emoteko izan zena, ez da? Bai, da, amaitu gendu nire abetzile azterketa bat egintzen, esan gendu hostia, hau da, eskiz da, bai musikalki eta bai hitzen partetik hau da gatibu, bizitza bibien, eta ikusten zelan denbori alboti pasetan da, ez da. Bestera batera bizi gara, argi da bestera batera bizi garela, kontra bizi garela, baina bizitzeko modu elegante bada. Azkenien
harimi dekuzu beteta, ez da horrek azuekin. Botzilio guzti dekuz beti, harimi beteta. Da hori... Trago bat igual pagako zue. Harimi zati beti nik ez duzu moten, hori... Gatibu hori da. Egia esan gogoetarako tartea ematen duelako. Gatibu hori da, gatibu gauz asko da. Gatibu gauz asko da, gutako dako txantzat gainera. Eta hori oso politxe da. Ez dauk zelan biziko duzun, aurpegi emoten eta harima emoten oneri danari, baina geuk zelan jasotzen dugun bide lagun dan gauza bat, gure bizitzetan azken 20 urtietan be bai. Ito, atzo, Maradona, gizajua. Haren bizitze txarraz da izen. Guardiola esaten atzo irakurri bala Buenos Airesen, beran nenolako Josua Diatzi horma baten, grafiti baten, eta esaten izeman, ez dugu ardure zelan bizi zen zaren, zelan bizi eran gaituzu baino. Eta hori da musiki, bai. Osea, da, saldi bet, nintzako perfecto da torna, ez da zu zelan bizi zaren, bai, ez, gu zelan bizi garen zuriegaz. Eta azken batean hori da entzuliek edo gatibu saliek makia da bela, ez da. Estenatokize, gure abestize, gure hitzek eta gure mobili, ez? Geuk sentitzen duguna ikusten gabi, txirudi batzuk. Zuzeneko musika hori bebada lako. Geure artien harremanak eta publikoen gauzenien zer ditut asalto egin, dondokuri besarkada bat emon, etorre gauze danak, faltan botatzen ditugunak. Aurrekoen egon ginen, eta bagen ulkan miribilarako plana, baina Bilbon Santan aretoan eskainita, kontzertu bat iragarri, dana saldu bigarren abe eman zenuten. Orain be bestelako kontu batzuk gaitzik, bi kontzertu egin behar batera iristeko. Hori da. Pasentziz hartu bihar hau dana, ez da, Ales? Pasentziz eta esforzuz. Azken batien bihar bategiko dobli, bihar bikoitza da. Orduen bai kostatzen da gehiago, konzentrazioa manteni dutie eta apurbete dinamika hori potenti lortzen, baina bueno. Hauzi da egoerie, gai gara, kapaz gara, eta ez dut uste programaneko dani, baina bai, kontu hartzeko hauzi da. Zuzenekuek, abenduaren 5 azpeitin zoreazun? Bai, horazten gara, eta hortik aurrera, gauze batzu, ez da konkretuak izentzu dien, baina bai, fetxa batzu dugu guz, eta aukeri... Euskaldunako atzeratut egon dana be hor dator. Apurtxo bat miribilako data horrekin, esaten gabil, Bilboko miribila aretuen 7.000 lagunentzat kontzertu bat eskaintzekoak zineten, guztia prestatuta, salduta, hori da. Dana, montajin eta dana. Ze pasaten da, itzuli behar da, sarrerie? Edo gordetzen da? Atzeratu egin duen, oingo urrireko, baina urriren atzeratu egin duen datorren azarrako. Horren aukeri eguen sarreriek ekentzeko. Eta, 5.000 personatik horak ez da erretiro entradio, osea, hori be detaile bada taldekoantzako, taldeki bientzako, ez? 5.000 entrada ez erretireti esan gure dago, datorren urtean kontzertu mote zunien, 5.000 pertsona haukuzuz da. Hori eskertzeko da. Hori da, egondalako, atzeratute eroaingo, baina ja 2021ko azarora atzeratu duzue. Hori da. Ia egin aldan, egoera horretan, ez da? Baina bakunetxo bat horre no, aunque sea atepa... Pfizer edo Sputnik edo. Aunque sea guzurre esan da, bueno, ego da, torreko da. Ezebe barik, geratuko gara. Apurtxu beti ikusgarritasun hori, egon gara berbetan apurtxu bete lehen, Durangoko azoka esate baterako ez da azokarik, hartu emon hori faltan botako zue. Azkenien, salmentak egongo dira eta online bidez izango da, baina Ales, zeuen ez dana, zeuek ikusi nordatorren, ze garrantzitsu edan hori, ez da? Bai, harreman personala da, oso personala da. Bakoitzak behen historizeko, hori diskoa erosten da benin. Orduan, arei historizerik korrespondin bitzazu, ez? Zuke idatzizune eta zuke abestuzunek eta jozunek ze ikusi eko horregaz pertsonigaz. Orduan, alegintzen gara maitasunegaz tratu pertsona bakoitzeko, ez da? Individualki alaba da, eta horretako Durangoko azoke, perfecto da. Perfecto. Ingurtien, beste guzu bat inbentibiko da, edo beste erabateko guz egin biko da. Eta lortzen duzu, esaten gabiltzena, ikasleguna eta normalien gau bertatik ibiltzen gara, gero jai egunetan hauza horik ez dolako negiten, baina ikasleguna eta normalienan egoten gara, eta ze hilara sortzen den, eta hartu emon hori, eta badator jende barria eta jende barria etorri behar da, euskal kulturara, euskal musikara. Bai, badabil sartzen, badeko guri, euskaldunek bai, zubertez badeko guri kultura asuntoa. A ber, ez teko ondo lan dute, bai badeko
interiorizeta, ez? Bakoitzak gugi hitzetan da oso exigentie gara, musikalki oso exigentie gara, orden bai badekugu kapazitate, analisis kapazitate bat dekugu eta badakigu korrespondiente bai, ez da. Orden hartu emon hori da funtsezkoa, ez? Denungo guasokan ikusten gauzen moduen, funtsezko baino gehiago. Zeia geure sektoreko jenti bai sartzen da. Gu ikusten gara, Euskadi Irratikoak, musikuek, abelaizeek, konpositorak, idazliek, danak batze gara. Eta horrek, esaten da, asize germina betzen da, ez da? Azkenean lotura asko sortzen da, engurtien ez direnak egongo, por ejemplo, adibidez, ez? Baina, bueno, nengo, aunque sea, hasta esan duen, uden edo. Ikusgarritasun hori, esaten gabiltze, Ales, gure hizkuntza, gure kultura, nik horrela ulertzen dut, gure kultura, gure hizkuntza barik ez dut ulertzen da, gatibuk ez da ulertzen hori, holan. Euskararen aldeko apustua hasieratik eta esan duguna, apurka-apurka eta lan asko eginda, pandemia hau etorriko ez pasan, munduan zehar kontzertuak emoten egongo zinateketen momentu honetan, geuretik, ez da, eta hizkuntzaren garrantzia, apurtxo bete azken indio hoietan erreibindikatzen zana, eta disko honetan horretatik badau. Deko hizkuntza bat oso politia dena besteko, hori innegabilia. Aitu edo ez aitu, ulertu edo ez ulertu, ja beste guze bada, baina euskal musika oso agradabili da. Inglesa da moduen. Adibidez, alemana ez da hain, frantzesa ez da hain, ez? Italianoe, baitasun hizkuntzi da. Ez da? Deko bakotxak, euskari deko doinu oso politia besteko. Eta hori aprobetxe dira. Eta horren bilurrik ez da aukila. Eta eurra bota bida, munduen parte bat gara, Europan erditzen gauz, eta errespete mira, hori duderi parik. Eta horregainik eurrean bida, eta lotzari parik, eta bidurri parik euskaraz. Eta hori, komplejo barik. Komplejo barik. Geure txikia, handia, ez da ulertzen hori bez. Ez. Bakotxak dako daukan tamainua, esatzen da. Hori da. Erraldoiez inguratut egoz, baina bakoitzak daukan tamainua. Hori da, Andorra be. Baina, jo biziden, claro. Italiera da maitasunaren orduen, non ligatzen da gaizen munduen? Ligeu? Bai. Ideari beste bat. Non ligatzen zoia zuek? Nik, inun bez. Zero bezkiago da, No! Bakitzu. Ligao. Bueno, taldekidiek. Taldekidiek amen? Euskal Herrizet. Bai, horrek ja porruten mitoa die, ja, ez dugu ligetan eta ez garela, keba. Euskaldunek barrein gara, osea, ganera, uste dute, pentsamentu aldetik sexualki, asko liberabalagoak garela beste Espainiar edo Europar edo jente asko gehiago. Naturaltasun batuen ikusten dugu. Bai, gauze batzu konpondu bidie, emakumeen egoeri edo gizonak emakumeeri emotetzen tratue asko mejore bida, baina uste dut gai garela hori problemi soluzionetako edukazio hon batean. Azke maite, azke bizi, torre gauze danak, badauka. Baina badauka mezu horretatipe bai, ez da gatibuk. Badauka sexue gatibuk. Bai. Orokorrien dinot. Bai. Eta bideoklipek, eta parranderako tali, bai. Bai, ikusten dugu gai hori, beste gai baten moduen, naturaltasun bategaz, eta irudikatzen dugu eta irakurri egin dugu lan, normaltasun baten barron ikuskonek. Musikak salbatuko gaitu, esan dugu, Egurremon apurtxo eta aurkezpena hori izango da. Egurremon, zure bila, zure hauan lore bat egunero, eta bizotzetik esan duguna, entzuten, eta disko entzuten, eta esan dizudana, ze politxe hau, zure hauan lore bat esate baterako, eta hizkuntzari buruz, errezitatzen Kirmen Uribe, abesten, eniaut, Lorrieta bebai, gero zeu, zen aste, borraste, eder. Elegante, bai, bakotza beren partia, eta Kermenen aportazioa increíble da, Lorenzki beto lan sartzie, brutala da. Eta eniautek beren partie bizotzez abesten da, ikusten da, disfruto egin da bela, eta sentitzen da bela, zezaten da ben, geure moduen. Hirurok uste dute horre, kombinazio hona hain jogule.
New Yorken daukagu zita. Hau etzan, etzeuen prestatuta, dinot, enekien kirmen agertuko zana, gati bundiskuen, Mikel Urdangarinek esan zigulako lapurtu ziola poema zati bat, eta kirmen agertzen zara, gure bizitzetan presente zauz. Arratsaldeon. Hori ona da. Zera, Nades, ondo? Ondo, biarrak einde. Hori ona da. Hori eta, eskerrik asko, zure parte hartzi gaitik eta jakin dizu gure partez, zoragarrez izen dela. Eta hau harremana ez dela amena maitzen, ez? Ez. Gainera gogoan eukan, gati gurekin zoz egiteko, ales eta aspalditik esaltzen ditut. Eta Aimar da talde osoa eta neukan gogoa. Eta nitzako gati nitzako da indarra, eta da jarrera, eta da jaia. Ez? Hiru gauza horiek, eta nik uste dut hori aspaldiko talde horiek zeukaten jarrera hori, ez? Estenatoki gainean jarrera hori dena betetzen, ez? Nik horatzen ez, RIP taldearekin edo ez? Bete egiten zuten, bum! Eta nik uste dut, gatibu hori dala, espiritu hori oraindik daukan talde bat. Joan, eta estenatokia bete egiten duen talde bada. Eta jarrera oso baikorra, oso indartsua, aurrera begira, ikaragarria. Pozin hau. Hori esaten egon garapurtzu eta esan dio talezi. Batek esango dugu Gatiburen zaliena edo ez, baina Gatiburen kontzertu bat ikusten badu, ze musikari honak, ze musika honak egiten duen, areto dana betetzen da, zeu, Ales, mesedez, zeura botxa, zeure movimientue. Ikuskizunea, zuzenekuena, ikaragarria da, betetzen duzue, eta ze ondo pasatzen dugun, Kirmenek esaten zuena, jai hori, danok batera egoteko, eta musikaren inguruen sortzen dan hori, ez da? Bai, oin gehien bat, oin bai esatezule, Dios, baneko, lehengo kontzertu egiteko aukerie, baina, bueno, bai, jaize guzti gutiago, eta geusek ondoik guzti gutiago, eta, por cierto, mazazpi segundu liburu horregizien irakurri bat, Kirmen, da oso ondo dago. Oso ondo dago, batzuk, brutala. Oso gustura irakurri liburu. Esaten zidan, Kirmenek, hori da generazionala? Bueno, hor gauz, tarte horretan gauz. Bai, azkanien poema bat irakurri eta oroitzapen bat edo zezeko gorarazi, liburua mundiala. Oso olerki zalinaz ganera, beti guztizin jat, eta olerki on bat topeti ez da inerrez. Eta harako, zuke bidatzen duzun moduko sentimentuaz, gatsa bau nino, orduen oso izunak, liburu gaitik.